necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién se levanta la gente? Krisi klimatikoak ikaragarrizko zirrara sortu dio urteetan zehar. Ezin izan dio horri uko egin eta sare sozialetan hortaz hitz egiten du. Han eta hemen, Jon Kareaga. Leire. Hola. Ondo? Ondo, arki, leku garrian. Lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si entiendo lo que pasa cuando arde el fuego. Jon, gai batzuen inguruan hitz egiten entzun zaitugu sareetan, elkarrizketetan, batzutan edo normalean ekologiari lotuta, Gehienetan bai. baina beste lorategi batzuetan ere sartzen zara tarteka. Beste marroi batzutan gai sartzen naiz tarteka. Día Mundial de la Salud Mental. Bueno, muchos sabréis que para mí no es fácil hablar de esto en público, pero bueno, eso demuestra que todavía la salud mental sigue siendo un tema tabú en esta sociedad y por eso este vídeo pues más necesario que nunca. Osasun mentalan inguruan asko hitz egiten, eta bueno, krisi klimatikoan inguruan interseksionalitatez hitz egitenean, arlo sozialei buruz bai hitz egin behar dut, ez? Eta bestalde batetik, justizio klimatiko terminoa ulertzen saiatzen baldin bagea, konturatze gea gaur egun krisi klimatiko honen kontsekuentziak denok ez ditugula berdin jasango. Eta bueno, hori ikustetenean alde batetik impotentzia, ikusten soluzioa oso zaila, eta besteatik, bueno, amorrua. Amorru hori era positiboan erabiltze balin bazu aktivismoa sortzea hortik, eta besteakiko konturatzea planetekiko eta pertsonekiko daukasun maitasuna. Pasioak pizten du, ez? Pasioa, pila. Ala behar ez egin behar den gauza bat. Bai, ez da opzio bat. Ez da opzio bat. Militantzia ez daukera bat. Ez, gaina sistema violento honetan, bare eta gutxia. Natura ikuste dugu gauza bat, natura goaz. Ez da hola, natura gea. Nola izan da? Ze momentutan hasi zinen sentitzen duzuna naturarekiko? Txikitatik, naturakiko ikararrizko konexioa izan dut, eta hori nire gurasoa eskertu berriet, bai? Nik natura maite eta natura miresten dut. Ze nire edertasuna hor dago. Tuvieron que morir más de 1.135 personas para que nos diéramos cuenta la mierda que se esconde detrás de la industria de la moda. El 24 de abril de 2013, hace 9 años, colapsó un complejo de fábricas textiles de 8 plantas llamada Rana Plaza, situada a las afueras de la capital de Bangladesh, Dhaka, matando a 1.135 personas y más de 2.500 personas heridas. Zu, Bangladesera egiten duzu bidaia, eta Bangladesera bidaiatzen zarenean, eta ezten zarenean, bertako realitate hori ikusten, zerbait mugitzen zaizu barruan. Jute nintzanean, konstiente nintzen ikusiko nun guztietaz, ez? Baina oso jebia izan zen, eta gehien inpaktatu zidan izan zen, privilegio eta ezberdintasun eta injustizia sozial horiek ikustia, izan zen klik intziatena. Eta bueno, hor konturatu nintzen gaur egun konstiente naizen gauza askotaz. Zer etorri zen erreakzio horretatik? Amorrua etorri zen. Hor etorri zen amorrua eta... Azerretu zinen? Azarratu nintzen. Gauzak ulertzen hasi nintzen, jendea kulpabilizatzen hasi nintzen, gaur egun iten ez detena. Esaten hasi nintzen gaur egun Bangladesen 9-16 bitarteko ume bat lanian egotia erosten duten pertsonen errua zela, eta hori ez daula. Ez gara konstiente horrek planetakiko eta pertsonekiko suposatzen duen impactua, eta ez gara konstiente ere gure osasun mentalean suposatzen impactua eta, ez? Hondartza honetara egunero etortzen zara? Egunero. Bai. Eta zer da hondartza honetan topatzen duzuna? Alde batetik hondartzen naturan edertasuna, eta bestalde sistemaren kontsekuentzidanak. Zaborra hondartzan, arrantza industriaren kontsekuentzidanak egai hemen txaurkitzea, sistema honekiko amor hori hemen sortzea, bai.